Jarduerei, ikastaroei edo tailerrei buruzko informazioa jaso nahi baduzu, sakatu jarduerak botoia. Zenbait galdera eginez, informazioa iragazi ahal izango duzu kontsultatzeko pantailan. Jarduerak iragazkirik bat ere gabe kontsultatu nahi izatera, zuzenean sakatu kontsultatu botoia eta hor agertuko zaizu jardueren zerrenda osoa, antolatu dituen zentroaren arabera sailkatuta. Idatzi eremuan kontsultatu nahi duzuen informazioa, esate baterako dantza. Sakatu kontsultatu botoia eta dantzarekin zerikusia duten jarduera guztiak agertuko dira. Izena emateko epea zabalik daukaten jarduerak iragaztitzakezu, baita tokia daukatenak ere. Proiektu zehatz bati dagozkionak ere aukeratu ditzakezu, esate baterako kultur jarduerak edo hezkuntza programak. Zentro jakin batean egiten diren jardueren berri izan nahi baduzu, sakatu ekipamendua aukeratu eremuaren aldamenean dagoen gezia eta zentroen zerrenda zabalduko zaizu. Kultur edo hezkuntza zentroak bakarrik agertzea nahi baduzu, markatu dagokion laukitxoa. Data tarte bateko jarduerak ikusteko, sakatu egutegiaren ikonoa eta aukeratu hasiera eta amaiera datak. Populazio sektore jakin bati zuzendutako jarduerak aukeratu ditzakezu, horri dagokion ikonoa sakatuz. Adin tarteka ere iragaz ditzakezu. Jardueren zerrandan honako hauei buruzko informazioa jaso dezakezu. Tokiak zozketa bidez aitzikitzen diren, zein datatan eta zein ordutan ematen diren, tokiko purua, zein hizkuntzatan egingo den eta populazioaren zein sektoreri zuzentzen zaion. Jardueraren izena zakatzean, eskuratzeko moduan den informazioa agertuko da leio batean. Jardueraren ikonoa zakatzean, edukien fitxa ere kontsultatu ahal izango duzu. Eskerrik asko gure zerbitzuak erabiltzeagatik.